Gaur San Miguelak Oñatin hemen ditugu auzo guztietako taldeak, 10 auzo, 5 proba, etxaluzetik txosnatara, eta ondoren bazkaria izango dute. Beraz, goazen ikustera ea ze auzo den irabazlea. Oroitzen naiz den txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian, demostetako las partian, ontxosnako eta gainean, zelako zortiran eria, etikuekin jarraitzia. Denbora igaro arren, ohiturak jarraitzen gaude, batzuk bideak jarraitzen, besteak bidean galtzen, ez ditzulira ganera, oraina bizi behar dela, baina beti itzuliko gara, zoriontsu garen lekura, denbituntako iluna barak, zapatu bakoitzeko barandak, onenetan, txarrenetan. Auzokoak zeate zuek? Bueno, gu bide baretako jai batzordekoaga eta, bueno, hemen gabitz Alek da horren aiken. Zelan doaz olimpiadak? Gu betik amogan galtzen. Gu betik gara galtzaileak, baina, bueno, igual, ondo pasailera gatozena. Ikusi dizuegu globo jaurtiketan oso ondo ezeatela moldau. Bueno, ni gutxi gora bai, ni jodot bentzet. Nire kidiak apurra totagoan. Ez dakazu izenik edo? Ez, momentuz ez, baina zehozetan pentsatzen gabiltze bai, así que igual futuro baten bai. Vale. Gaur zela zabizte ba probatan? Bueno, eguna pasa eta aber irabazten duen, aber. Momentu ze pintadaka? Bueno, aurtengoa bastante polita ikusten du, así que aber sorte dakun. Auzotakoak zeate? San Martin Josefuak. Eta San Martinek zer daka berezixea bestiak ez dakena? Ume asko dakula, ea diferentzia handixea dago eta igarri janda, gurasoakin eta burua familixean etortenga. Eta gaurko olimpiadetan zela da bilbazuen auzua? Galdera ona, ez dakit, ze egixe esan pila atira zute ez tezko puntutan zen, así que... Gu Trianakoaga. Trianakoak. Eta Trianakoak zer daka bestiek ez dakena? Ganora asko, kriston taldiaga gaina. Kriston piñako, ja? Zematzeate taldian? Ez dakigu, baina ez da importa, porque gaenak oso naga. Zara, ze auzotakoa zea? Ni atzoko kalekoa, Backstreet. Eta zer dakazu ezuek beste auzuek ez dakena? Guk daku jaixetan, gitarra diferentiena, txorimaloa guriak, eta aparte jombi. Eta zela zabizte olimpiadetan gaur? Bueno, nahiko txukun egisa esan, bueno, horre erditxi gabitz, baina txukun. Denbora igaro arren, ohiturak jarraitzen gaude, batzuk bideak jarraitzen, besteak bidean galtzen, ez ditzulira. San Lorentzokoak. Eta San Lorentzok zer daka bestiek ez dakena? Orokorrean dana esango neka, ez? Girua, ambientia, desfasa, San Lon beti izan da oso berezixa, bueno, lehen larraina esana, eta hoxe, nik orokorrean beti gaunena, orduan ba. San Lorentzok ze auzokin daka harreman ona, zeinekin ez? Ularakin ez. Txosna batzordetik goia 3 urte egiten, ondala 2 urte proposatu zen, nola auzuan arteko erlazioak eta gogorketako auzo olimpiadak egiten hastia. Eta azkenengo 2 urtetan oso ondo fanda, baina egisa lan karga handixa dela txosna batzordean dako. Orduan aurten pentsau geben, jake auzuak eskatu egiten dauen, auzo olimpiadak emutia, baina eurak organizauta. Eta hola izan zen. Deialdi xain geben, izan geben pres baldin mazau zuen artian organizatzeko aurrera, eta oso ondo urten da. Ikusten duzu, 11-etatik gabitze gora eta bera, guzti eta jaten, eta hain azkenengo joko hain, eta gero basketia. Eta zela dabil zure auzua olimpiadetan? Bastante gaizki egisa esan. Aurreko urtean 3. akabo geben, aurten momentuz 8. goia zan 11-etatik. Bueno. Ez dut uste rekuperauko nik joku honta, baina ondo pasatia del burua. Zitzari eskerrak.
zuek ez dakena. Azteko atzenengo sortuan batzordia ala, eta uste bastante meritu dakula gauzak oso ondo gabitzela egin. Eta bestele, uste bastante batzorde nahaztua, uste izela anitza garela. Casablanca. Eta irabazliak. Bai. Zela izan da hori ba? Bueno, esperientzia polita, lehenengo urtia izan da eta barro gauz. Lehenengoko urtia eta irabazliak, zela probatan, zela ibilizeak? Ba, nahiko ondo, dana oso txukun, eta, bueno, ba, oso... Trampa... Izaban kompetentzian dirikala? Bai, zalokoak. Zalokoa beho oso ondo bili, baina eura da ospikau eta bilima. Bueno, zuek ze auzotakoak zeate? Nil txiki jaixetakoak. Eta bigarren gauzeate, ez? Hirugarren. Hirugarren. Eta zela izan da hori postua zia? Oin arte podioz geukan nina, así que oso pozik. Zelan, ze bere izitxasun dakazuen hauzua? Ba, oin dela urte askotatik ospaketan dira gure jaixak, eta esan geike dela jai bat oso erritxik errixantzako iten dana. Nik uste dute bai polita dela azkenean. Hau zena maskotia, zela ditzen da. Bi gorila miel eta txiki. Nik uste bai polita dela gure egitaraban normalen saiaketan garela adin desberdinetako jentian dako gauza preparaiken, eta hori badala igual kontutan egiten du zeo zer, ero urtietan ikengo jazen zeo zer. Ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Neskak, hasi dira oinatiko jaixak, ze moduz hasi dituzue? Oso ondo. Bai, oso pozik. Bai, gugo guaikin. Zein da gaurko plana, apur bat esplika ditazue? Ba, gaurkoa gau pasera egitea plana. Hori, tamborra dantza egin, bai. Dantza egin tamborra eta ondo pasau. Bueno, ba, gero tamborra dantza egin biu, eta gero juerga. Bueno, oinatiko jaixak azkenak izaten diete bagoienan, baina, bueno, azkenak eta honenak edo ze. Bai, nik uste Oñatik bastante juergazale famia dakola eta egisa bastante juergazalea garela. Hombre, ez da dudaik horretan, ez? A ber, ezken pinean onenak norbeak esatea, baina guria betik onena. Ze plan gaurko egunerako edo datozen egunetarako? Oingoz, bisarko egunean etxean agertu, eta egun ona pasaikia, ez? Azken pinean disfrutia, horiak kontua. Beste ana... Zera, oinatiko jaixetan galdu ezin dan zeo zer, zuen ustez? Ne ustez, edo herri eguna edo tamborra eguna. Tamborra eguna jaixak hasiera emuten daue eta herri eguna jende gixo etorrean eguna. Eta pixetako bat aukeratu beharko garen, herri eguna duda bai. Aurten be ez da danborra dia falta izan oinatiko jaixen baitan. 6 konpainia kalera urten die danbor soinua ipintzera. Horrez gain, 2008ko 108 dantzari irten die tradizioa dan moduan.
Bueno, Gabon, zemo dut doia danborradia. Ondo, hasi berri eta, bueno, badoia ritmo hartzen bentsat. Ondo konparsek dana. Bai, oso guztua, isa eta talde gehiago gaela, baina, bueno, bengoz guztua, atzenaga, baina ondo. Horena zein uste zuela zure ustez? Konpartzia, zukalda izana, ikusten zumura giro apartak ugarritak hemen, eta, bueno, disfrutaiak mogukua. Ondo hasi zari gaba? Bai, oso ondo, gustora. Zuk danporra ez tozu iruten, hau barrilla erutuko zu? Barrilla, bai, gu beti barrilla, 3 urte goiaz eta 3 urtetan barrilla. Bueno, ondo, politia zia, beste urtetan maura goguakin. Pipiak behela, tamborra jotzen laguntza dutzu edo? Bai, sartzen ez papelia nobeto, tamborra hobeto jo, eta, bai, gustau itxat. Zein da zure papera gaurko danborradan? Ni zuzendu ondo, eta nire taldekoak ez galtzia. Eta kasu itxen da bie edo? Batzutan gura dauenean, baina normalian ondo. Orduan ondion kalimotxua ez da notetan efektua edo? Bueno, bat manten igual apurat bai. Baina orokorrian, nik uste dut, talde desio internetarekoa, txalekedunak. Gustora, eixa izan jente pila badau eta, bueno, geixa zuzegetan. Bueno, gaur hemen danborradan, ja aurreko astean hasi ginen unbian danborradakin, eta hemen helduanean bebaita, normalean gu musika ipintzen dugu, eta hemen aurrekaldean goia, eta gero atzekaldetik mikrofono bitartez entzuten gaituzten bebaita, baina, bueno, gure lana, ordu eta erdi honek irauten dauen danborrada honetan, musika ipintzea da, eta bereziki oinatiko musika zuzatutako, musika eskaintzia. Oso girona dau, temperatura aldetik bederki, hotz gehitxo bengo bela baina oso temperatura hona dau eta oso ondo. Eta erritmoa eta erraz eruten dutzue? Bai, nahiko samur zen, zaila bilan dunez eta ondo erugaten da. Hombre, beti be despista hori zara, batez be jentiatik da hola baina ez ondo, samur. Bueno, aurten zuei tokau jatzue, 2008ko kintuei dantza itxia, zer moduz junda gaba? Oso ondo. Oso ondo. Emozio asko dukan. Ondo urten da, pozik. Oso ondo, kriston giro ona eta oso guztua dana. Bai, oso perfecto izan da, politia eta nervioak ondo eruan dira.